Aleluya 54, ¿no? Ah, 244.
La primera es 244. Luego el salmo primero 62 y luego 54. 244. 244 no las hago. Probamos un poco 244 igual. Probamos, vai, 244 por hora. Yo no sé dónde están. ¿Esto vacío? Vai. Esto. No hay más. Salmo argi dago, nola da, ez? No, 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 se nota que estoy yo de... A ver, 62. La hoja, coge la hoja buena. De Rebeca estoy yo, ¿no? Y de 244. Salmo 54, aleluya. 54. Salmo 62, 54. 1, 62, 54. Oria, txikiarra, zigartu bat, joko paket. Gizki dago, bale, hor. ¿Qué nas pixen guztuz? Debajo de qué, ¿vale? Ay. 244, ¿verdad? Primera canción, 244. Aintzat ezaztu.
Cuenta pensaste. Ofertorio que estamos. ¿Cuántos años se gana ahora? ¿Qué queréis? Largo, chico. Bueno, orduan se cantaba, pero... Pues subió al Señor, no la Virgen, La Asunción del Señor, no la Virgen, Egunon eta ongi etorri. Jaunaren igokundea ospatzen dugu gaur. Igokundea ospatzea Jesusen garaipenaren ospakizuna da. Jesus aitaren gana goratua ikusten dugu. Aintzatzu eta garaile. Kristorengan gertatua guretzat itxaropen iturria da. Geure pozetan eta minetan atxatuak, piztuak, suspertuak izatea nahi genuke. Horrela gertatzen zaigu askotan. Egun honetan, gizarte komunikabideen mundu jardunaldia ere ospatzen da. Otoitzean gogoan izan ditzagun komunikabide munduan lan egiten duten guztiak egiaren aitorle izan daitezen. Eta ez giro nahaztaile. Eta berezeki komunikabide kristauetan dabiltzanek. Evangelioa hotz egin dezatela eta gizakiaren duintasuna gauza guztien gainetik defendatu detezela. Zutik, eman dezagun hasiera ospakizunari abestuaz piztu zaigu Jesus hila. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon eta ongi etorri igandeko eukaristiara eta iaia Paskualdiaren amaieran igokunde eta hurrengo igandean Pentekoste eta gaurko egun honek ez da, azkenean esan nahi digu Izakiak ez baldin badaki nondi datorren eta noa dijoan, galduta dago. Gaurko egun honek esaten digu, gure helmuga Jangoikoagan dagoela.
Hori da, Jesusengan ikusi deguna. Hori da, sinisten deguna. Eta hori ospatzen dugu gaur beraz itxaropenaren festa, nola bait? Beraz hasiera ematen diogu Eukaristiari beti bezala, barrutik prestatuz, Jainkoari gure huts egiten da gure pekatuen barkamena eskatuaz. Erruki jauna, Erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki. erruki jauna, Erruki jauna. erruki dakigula Jainko guztiz ona. Eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan Jainkoari, Bakea lurrean gizonari. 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 Zutik, mesedez. egin dezagun otoitz. Jainko aita on eta betierekoa, zure seme Jesu Kristoren igokendea, garaipen gertatu da guretzat, eta haren gorputzeko garenok, iziur itxaro dugu, gure buru denak duen aintza izango degula geukere. Egizu, egi honek bete gaitzala pozez eta eskeronez.
Zure seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Teofilo maite, nere lehenengo liburuan idatzi nuen, Jesusek hasieratik egin eta erakutsi zuen guztia. Espiritu Santuak eraginda aukeratutako apostoluei aginduak eman ondoren, zeruetara igo zen arte. Jesus bere nekaldian ondoren, agertu zitzaien bere apostoluei, bizirik zegoela argi erakutsiz. Eta 40 egunez azaltzen zitzaiela, Jangoikoaren erreinuaz hitz egin zien. Berarekin jaten ari ziren batean, honela esan zien: ez zaiteztela atera Jerusalendik, zaudetean, aitak hitzeman eta zuek neri entzundako agintzarien zai. Joanek urez bataiatu zuen, zuek ordea, Espiritu Santuaz izango zerate bataiatuak, hemendik egun gutxi barru. Bildurik zeudenek galdegin zioten: jauna, orain eragiko alduzu berritik Israelgo erreinua? Eta Jesusek: ez dagokizue zuei, aitak bere esku daukan uneak eta garaiak jakitea. Espiritu Santua etorriko zaizuenean, hartuko duzue indar nere aitorle izateko, Jerusalenen, Judea guztian, Samarian eta lurraren azken mugaraino. Hori esanik, igo egin zen, haiek begira zeudela eta hodei batek gorde zien begien aurretik. Zerura nola zijoan begira zeudela, zuriz jantzitako 2 gizon aurkeztu zitzaizkien eta esan zieten: Galilearrok, zer dan zaudete hor zerura begira? Zuek utzi eta zerura igo den Jesus hori berriz etorriko da, joaten ikusi duzuen bezala. Jaunak esana: Lurrosoak egiozu irrintzik jainkoari. Lurrosoak egiozu irrintzik jainkoari. San Pablo apostoloak Efesotarrei, zenideok, Jesu Kristo gure jaunaren jangoikoak, aintzaren aitak, eman deseizuela jakinduri asko eta goi argizko espiritua, bera ezagutzeko. Argi bitza zuen bihotzeko begiak, horrela, jakin dezazuen nolakoa den haren deiaren itxaropena, nolakoa haren aintzaren aberastasunak, berak santuei oinordekotzan emanak, nolakoa haren ahalmenaren handia sinisten dugunontzat, ahalmen eta indar guzti hori Kristogan agertu du. Berau, hilen artetik piztu eraztean eta zeruan bere eskuinaldean eseri eraztean agintaritza, nagusitza, ahalmen eta jauntasun guztien gainetik, eta naiz oraingo gizaldia naiz gerokoan,
aipa daitezkeen izen guztien gainetik ezeri eraztean. Gauza guztiak oinpean jarri zizkion, eta bera guztien gainetik buru ezarri dio Elizari, Eliza berriz, haren gorputza da, guztietan guztia betetzen duenaren betea. Jaunak, esana? Eskerrak zuri jauna. Zuti prestatzen gera Evangelio Santua entzuteko Aleluia abestuaz. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, 11 ikasleak Galileara joan ziren, Jesusek aurrez agindu zien mendira. Da ikusi zutenean, auspez agur egin zioten, batzuk ordea, zalantzan zeuden. Da Jesusek hurbildurik honela hitz egin zien. Aginpide osoa eman zait neri zerulurretan. Zoazte eta egin ikasleak herrialde guztietatik. Bataia itzazue aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Eta erakutsi haiei nik agindu dizuedan guztia betetzen. Begira, ni zuekin nauzu egunero munduaren azken egunera arte. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Bi aurreneko irakurgaian San Lukasena, apostolun eginak. Eta evangelioan, gaurko festa honetaz, igokundea hitz egiten zaigu. Bi tokietan. San Lukasek apostolun eginetan, ez da esan digu, apostoluei aginduak eman ondoren, zeruetara igo zen. Igokundea, noski lotua dago Jesusen piztuerari. Piztuera eta igokundea azken batean gertakizun berdina dira. Edo bi aurpegiko gertakizuna, ez da. Esan nahi zegu Jesus berpiztua Jainkoagan bukatzen du, hori da, igokundea, Jainkoagan bukatzen du. Jainkoagan dago. Jainkoagandik datorrena, hainbeste aldiz. Esan zuen Jesusik, nik aitagandi nator. Jainkoagandik datorrena, Jainkoagana itzultzen da. Hori da, azken batean, igokundea. Zeruetara igo. Horrekin ere esan nahi zaigu,
Israeldarrak horrelako hizkuntza zuten, ezta? Baina guk, beste modu batera esango genduke, gauz berdina esateko. Hau da, jainkoa ez da kabitzen, esango dugu, ez da bat egiten, berarengatik esaten degun guztian. Ez da kabitzen gure hitzetan, gure kulturan, garai hontako kulturan, gure ideetan, gure doktrinan, gure ideologian, ez da kabitzen hor, ezin da. Gure gainetik dago, eta hori esateko zerura igo da, gure gainetik dago. Eta aldi berean, gure barne muinean dago. Igokundea itxaropenaren festa da horregatik. Gu ere, jangoiko dandegu gure helmuga. Eta bere eskuetatik, horregatik esan du, apostoli aginduak eman ondoren, agindua, hause zan, zoazte mundu guztira, eta hotsegin berri ona gizaki guztiei. Aginduak eman ondorenen, zeruetara igo eta gure eskuetan bere misioa bera utzi zigun, Esan digu, San Lukasek, jainkoaren erreinua hitz egin zien. Jesusen predikuntzaren muina, edukia jainkoaren erreinua da. Guk gaur egun, horrela ez genduke esango genduke bizitza eta harremana eta mundua jainkoaren erara. Hori da erreinua. Gizatasunez betea, senide elkartasunez betea, zuzentasunez betea, gizakiaren bizitza maitatuz, hori da jangoikoaren erreinua, eta hori da berri ona, zabaldu behar dana. Hortarako, esaten die Jesusek, Espiritu Santuaz izango zerate, bataiatuak hartuko dezue indar nire aitorle izateko. Egia esan, Elizak orokorrean ez du inoiz galdu indar hori. Berri onaren lekuko izateko, gizaldi bakoitzean, kultura ezberdinetan, herri ezberdinetan, hori egia da. Eta guk ere ez dugu beste egitekorik, horixe da gure egitekoare. Jesusen misioa jarraitu, ez da gurea. Jesusek ere esaten du, aitagandi jaso duela. Arek uzten digu, berea ere etzen misioa, jangoikoarena. Ez da gure esku. Eta orduan misioak berri onaren zabalkuntza jartzen gaitu gizarteari begira, munduari begira, personei begira, gizaki guztiei, ez da, begira, eta, gure mundu komplikatu hontan, ez da, gerraz eta gozez, eta gogorkeriz, eta materialismoz, eta beteta dagoen munduari begira, ez da, erreinua zabaltzeko, hau da, mundua jainkoaren erara, gizakiontzat ona. Zaila bihurtu zaigu. Gizaldi bakoitzean bere zailtasunak, ez da, gu gurean, sentimentu hori badegu. Behar bada, zergatik bihurtu zaigu zaila, gure historia dugu, behar bada, fedea, epela da, gure garai hontan, materialismoz kutsatua, orduan epela da. Xabierko Francisco zein indar izango zuen bere barruan, ez da. Nafarrotik Indiara joateko, garai haietan. Gure fedea epelagoa da. Oso sartuta daukagu, azken batean nik uste, berdina dala sinistea edo ez sinistea. Bakoitzak, nahi duna edo alduna egiten du munduan da, berdina da. Eta orduan, klaro, dana berdina baldin bada, orduan zerk emango dio indarra gure evangelizazio lanari, misioari, ez da? Berdina baldin bada, pues ya está.
baina ez da berdina. Berdina ez den bezala, senide elkartasunea izan, edo denak polarizatuta eta gogorkeriz bizitzea. Ez da berdina, nola izango da? Ez da berdina. Gogorkeriak eta gerrak eta oin ikusten ari gerana genizidiak eta, gure gizatasuna kentzen digu guri ere. Ez da berdina, nola izango da berdina? Orduan, berri ona zabaltzea, jainkoaren erreinua zabaltzea, azken batean da beste mundu baten alde lana egitea. Haro, bakoitzak geure esparruan, gure mailan, gure munduan, ez da. Zaila egite zaigu beraz badegu olako zailtasun bat. Eta beste aldetik, garaiek ere aldatu indira, gure garai hauek ez dira berdinak, eta garaiek aldatu indira. Eta bide berriak bilatu behar ditugu. Jesusen berri ona zabaltzeko. Behar bada, gure eskuetan dagoena da, azken batean gure fede esperientzia kontatzea beste eri. Ezta? Beste eri kontatu. Gure fede esperientzia. Daukaguna. Liz Barrutia ere, hortan David, baina Liz osoa, Francisco Aita Santuarekin, aurreneko dokumentuarekin horixe planteatu zuen berak, Evangelioaren poza. Dokumentua, zieran, eta horre esaten du, elkarteak misiolari behar dira izan, ikasleak misiolari behar dira izan, gure munduan, ez da. Gure Liz Barrutiare, eraberrikuntza, pastoral eta misiolariaren bila dabil. Hori, bide berriak, ez zaizkigu erresak gertatzen, hori aitortu beharra daukagu. Azken batean, misioaren protagonistak gu bakoitzak gera, elkarteak gera, eta elkarteak espirituaren laguntza behar dugu. Horregatik, hurrengo igandean dugu Pentekoste, aste honetan, eta beti, eskatu behar diogu, espirituari bere laguntza. San Paulok bigarren irakurgaian esan duen bezala, esan ez izan dezazuela jakinduria gauzak ulertzeko. Jakinduri hori beharrezkoa dugu. Zutik jarririk egin dezagun sinismen aitormena. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, sinisten dut. Eta egin dezagun otoitz, eska dezagun jaunaren laguntza. Kristok bere garaipenaren indarrez lagun diezaiola munduaren erdian ari den Elizari.
eta lagun diezaien fededunei zeruko ondasunak maitatuz mundukoak erabiltzen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kristok ager diezaiela bere izena oraindik ezagutzen ez duten guztiei. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kristok bere garaipenaz aitarekin bat egin gaituenak, bete ditzan itxaropenez era guztietako minak nozitzen dituzten guztiak. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Kristok zerura jasoa izan denak, izur dezala guregan Espiritu Santua, egiazko zerbitzari izan gaitezen munduaren erdian. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hala eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Apalki eskaintzen dizugu jauna gure eskaintza hau. Zure semearen igokunde aintzatsua ospatzen dugun egun honetan. Egizu misteriozko harreman santu honen bidez. Berarekin batean zerurako piztu gaitezela. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, sorkari guztiek zerulurretan bat egitea zu goratzeko. Jainko aita hon eta betiereko hori, diren guztien jauna den, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Beronek zeruetako santutegian
behin betiko sartua delarik, otoitz egiten du orain gure alde, eta gure bitartekoa da, espiritua etengabe isur dakigun. Gure arimen hartzai izanik, elkartean otoitz egitera deitzen gaitu, Mariaren eta apostoluen antzera, Pentekoste berriaren zai gaudela. Santutasunaren eta maitasunaren misterio honengatik, hain geru eta santu guztiekin batean beti eta beti, zure aintzaren goratzarre hau abesten dugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkitzu bada, ogi eta ardu hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu, eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik. Berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi hartu hauek hartzea, zure eriotza dugu aitortzen, zu jauna Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, hemen aldare inguruan biltzen gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputz eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zurea dezun
Jangoikoaren herri osoarekin. Eta gogoan izan jauna, gure artetik, zuregana joan zaizkigun, gure anai arreba hauek, Antonita Aleson, bere heriotzaren lehenengo urtebetetzean. Eta Trino Aleson, Mari Carmen Iriondo, Jesus Larrañaga, Itziar Alberdi, Javier Soraluze, Ulita Egaña, Juan Azpiazu eta emazte Ana Mari Aginagalde, Juan Miguel Aranbarri, Pedro Mari Aldalur, Koldo Odriozola, Brígida Aldalur, Imanol Larrar, Mila Larrañaga, Carmen eta Mariani Ebesetxaniz, Mila Abauns Arregi zendian hildakoak, Fernando Areta, Pablo Cabanillas, María Algaba, Juan Cabanillas, José María Rieta, Eulogia Aragón, Manuel Sudupe eta emazte María Areta. Zure zerbitzariak. Heriotzean zure semearekin bat egin diren ezkero, iztueran ere, berarekin bat izan daitezela. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztiok, betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide fedearen lekuko jarraitzaile izan diren guztiekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honen gara, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitu, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen, zoazte mundu guztira, eta zabaldu berri ona. Begira zeure Elizaren sinismenari, eta munduak duen beharrari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman munduari pakea, eta Elizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen.
Jaunaren pakea beti zuekin. eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsua, honen maira deitua. Jauna, ni ez naiz inor zuen etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatu nahizko.
Egin dezagun otoitz. Jainko aita hon eta betierekoa, lur honetan bertan, zerutar ondasunetan parte izatea ematen diguzu. Egizu gure kristau gogoak, bezala, gure izatea zurekin bat egina dagoen helmugara. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharrak, horrengo asteazkenean maiatzak 15, San Isidro eguna ospatzen dugu. Hori dela eta, Madarixako San Isidro elizan amiketan ospatuko dugu meza nagusia. Bestalde, hurrengo igandean, maiatzak 19, jaunartzeak izango dira parrokian. Jaunartze hauek 12etan izango dira. Meza hau, jaunartzea egiten dutenentzat eta bere familikoentzat izango da. Meza nagusia beti bezala amiketan izango da. Eta apaizaren bedikapena hartu horretiken, abez dezagun agur jainkoaren ama. Badakizute Madarixa igotzeko eta gero bueltatzeko udalak autobusa jartzen duela, gaurko egunkarian azaltzen den bezala. Hartu dezagun jaunaren bedeinkapena. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin bedeinka zaitzatela jangoiko alguztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren bakea. Eskerrak jainkoari. Ta igande ona igaro.